Kaixo launak! Zer ikusi alduzue nire kiosko berria? Politxea da, ez da? Aizue, denetik saltzen dut nik bertan. Komikiak, litxarreriak, bideojokuak, aldizkariak. Zuetakon batek nahi du komiki bat? Zaudete, itxaron pixka baten. Txiribiton kokoteraino naukazue zuen txorakeriekin, kontxo! Hau, nire kiosko berria da, badakizue. Eta inaugurazio festara ez zaituztet gonbidatuko, kitxo! Festa kaskarra izango du bagu gabe, Euskaltzaindiko kongresua bezain aspergarria. Beste norbait gonbidatu baitut, neska eder gazte bat. Eskerrik asko, Txirri. Gaur arte inoiz kiosko baten inaugurazioan egon. Ai, ze polita den. Dotorea eta panpoxoa, zu bezalako xea. Zu ere oso atsegina zera, Lilinuit. Baina, begira, hau kiosko kaskar bat besterik ez da oraingoz. Baina aurki, nazioarteko enpresa famatua izango da. Txirri prest, beti prest! Ai, ze guapoa den, ze potxoloa. Zu ere oso erakargarria zera, Lilinuit. Gustora emango nioke musu eder bat. Tira, ez palotxatu, nahi duzunean animo. Babolio? Lilinuit, zuretzat oparitxo bat dut. Tira, zure edertasunaren parerik ez du, baina gustoko izango zaizula espero dut. Eskerrik asko, Txirri, ze majoa zaren. Eta zaude beste gauza bate baitaukat, zapi eder hau, tira... Ze zapi ederra. Haue dira kolore biziak eta alaiak. Zure edertasunarekin konparatu ezkero, ilunak eta tristeak dirudite. Txiribiton, Txirri lotxabe hori ligatzen ari duk. Baina guk ere, egin zitzakegu, opari eder presiosoak, Txiribiton, txotxongilorrena baino asko zeo beak, Guaxemak, korrika batean. Adiskide atsegina zara benetan, Txirri. Tira, zu ere oso erakargarria zera. Eta gainera, zu bezalako pinpilipauxa atsegin batek hori baino gehiago merezi du. Eta maistra itxusiak. Kokotxo eta kokotxa kuadrilla. Ongi etorri, Mirri eta Txiribitonen kiosko preziosoaren inaugurazio ekitaldira. Mirri prest, dena aldrebes.
Mirri, horrek kioskoa baino baserriko ikulua irudi. Arrazoi txuribiton, opariak ematen hasiko nauk. Lilinuit, nik ere badu zuretzat opari prexoso bat. Komiki barregarri bat! Beste komiki bat emango didazu? Bai, Ez ote da gehiegi izango. hau munduko komikirik barregarriena da. Txiribitonen abenturak eta kalenturak. Ai! Zira, komiki abanguardista da. Abanguardista edo abanguarrista. Arrazoi, eta beste opari bat ere badugu, Xapi Eder Dotorea. Zapi koloretsu eta alaia? Bai, Xapi polit eta garestia. Txibiton, emaidak askarri ez zapia. Piskor, benaz. Hemen txeduzu. Baina zer da hau? Haien emuki badauka gainera, izen azkar! Ez zaitut bihar arte gehiago ikusi nahi mozolo alena! Etxera noa, agur! Lilibet, Baina- nahi baduzu Lilinuit, zurekin joango naiz. Zu bestelako neskato lirein batek ezin du bakarrik ibili kalean. Estimatzen dizu txirri. Goaz, ba. Gauza bat, ni kanpoan nagun bitartean, zuek ondo zaindu nire kioskoa, ados? Bai? Eta beste gauza bat, bise apoto hauek ondo vigilatu ez daitezela inolaz ere horra hurbildu. Konforme? Ziur? Gero arte. Lilinuit nire markesa. Txiribiton, ator ona. Hau, zapia zikina izategatik. Pila, Txiribiton, martxa honetan Andre gairi gabe geratuko gaituk. Soltero! Arrazoi. Erru osoa, txirrirena da, baina ederki da mutuko saio. Txiribiton, guaxemak, ekintza. Listo, txirri, mondongoa baxat horrek. Despistatuzak, txiriton, despistatuzak. Nola? Baina, ze gertatu da nire kioskoan dena hankaz gora egoteko? Txikizioa, baina... Udaltzainei deitu beharko diet, udaltzainei deitu beharko diet! Oh, lala! Hurakan bat izan da, monsieur, hurakan bat! Nola? Hurakan bat hemen geltokian? Ez da posible. Charleston izeneko hurakana! Baina, nola da posible nire kioskoa erabat birrinduta egotea eta Mirri eta Txiribitonena lehen bezain tente, Bakizu, hurakanak
Oso kapritxosoak dira, oso kapritxosoak, Zuantzara, kiosko zatar horren jabea? Bai, noski. Ba oso egoera kaskarrean dago. Egoera kaskarrean, baina ez didaztu esan horrein bertan hurakan bat etorri dela, eta berak txikitu duela. Zeu akan eta zeu txokuaktu! Izuna jarri beharko dizut. Izuna jarri behar dira, niri zergatik? 10.000 euro. Baina nik ez dauzkat 10.000 euro. Hainbeste dirurik ez daukat nik. Ez daukazu hainbeste diru? Orduan, zigortu egin beharko zaitu. Ni zigortu? Bai, zigortu. Atenzion, nire laguntzailea beharko duk horretarako. Monsieur Brioche! Baina, zer egin behar didazue? Zer eza, bataiatu egingo zaitu, ekin. Bataiatu? Zin eta ego. Zuek izan zarete Mirri eta Txiribiton! Nere triskantza guztia egin duzuenak! Baina Mirri eta Txiribiton! Iritsi da Txirri Hurakana! Musu gorria, odol, oskorri edo ausardia gorriz, margotuko dut Erromako zubia. Laranjaren azala, zurituta jantzazu bere ala laranjaz, margotuko dut Erromako zubia. Eguzki gori hori ezin, luzaz begira egon zuri horiz, margotuko dut Erromako zubia. Itxaropen berdea, belardia, ostota umorea berdez, margotuko dut Erromako zubia. Urdin argi ilunak, zeruko odei guztien lagunak, urdinez margotuko dut Erromako zubia. More, ubel morea, ostadarraren azken kolorea, morez margotuko dut Erromako zubia. Dindandon, Kakaipurdi doktorea, etorri lehen bailen zure bulegora. Kakaipurdi doktorea, dindandon, dindandon. Ea nor zendatu behar dudan orain? Ara, zenbat jende, baina gaixo alzaudete guztiak. Ez? Eta orduan zer egiten duzu hemen? Itzagon, badaki zer gertatzen den. Umemoko sistrin batzuk zaretela hori ze gertatzen da. Melokotoiak,
ze uste zenuten ba? 3 baboli horiek bakean utziko nituela? Tururu! Oraingoan engainatu egingo ditut. Xiringa handi bat sartuko diet ipurditik eta zorabiatuta utziko ditut. Txorri, morri eta txorobiton. Gorakatu zai! Berriro barreginten baduzue, zuei sartuko dizuet, xiringa. Nio, iso, badatoz labeso morroiek. Norbaitek zerbait esaten badu, mingaina moztuko diot, iso. Tira, mirri txiriton, etorri behingoz, etorri! Etorri, beldurri gabe! Ez gaitu medikoaren gana eramango, ni pentsa! Tira, aski da. Begira, esan dizue komenigarria dela, noizpeinka medikoaren gana etortzea, gure osasuna nola dagoen jakikiteko, eta kitxo! Ni sasoi betean nago, astilleroko arraunlaria baino beto, begira. Nahikoa da, martxa honetan gaizki bukatuko dugulta, nahikoa da. Egia, mugitu egin duk! Tira, atorrona, ikusiko du nola ez den mugitzen, ator, urbildu. Urbildu, begira, geldi zego, begira. Jopena, txiribindon, guaxenak emendik eskeletorrek sekulako perkak emate itxik. Agur! Kakatialenak alde egin dute. Ba begira, ni hemen nagoenez aprobetxatuko dut, nire urteroko errebisioa egiteko. Akitxo? Txirri, jauntzi eta gurgarria hortik dabil? Bai, hemen nago, kaixo. Sartu kontsultaga. Zer moduz? Ondo. Non eseriko naiz? Hementxe, ezerri hortxe. Iepa! Ui, gizajoa, azei purdikoak duduzun. Baina lasai, ezerri kamila horretan. Kamilan. Makina honekin, Bai. zure biriken osasuna neurtuko dugu. Nahi duzunean. Putzekin. Bai. Ja, bat, bi, eta hiru. Ui, ez zaude bat ere ondo, Zergatik, zer gertatzen da ba? Ikusten puxika beltza, horrek esan nahi du zure birikak errabat pozoinduta daudela. Bai? Oi, Akabo arazua. ondo da, bigarren azterketa egingo dizut, kabinara. Kabinera. Hemen eseriko nahi? Bai, hortxe, zerri hortxe. Konzentratu ondo, Bat, bi, aigo! Bok! Erditxo erabiatua nago. Lasai, txerto honekin berehala zendatuko zaitu. Ez aldit minik emango? Etzaga enterratu ere egingo, makurtu. Gora, kakuzai! Gora, txartako baziak! Lehengoa harrapatu dut. Orain, zirribiton potoloaren txandara. Babarun jale potolori, eraz engainatuko dut. Bai horixe, gora kakuzai. Dindandong, txiribiton turutaiolea, etorri lehen bailen kontsultara. Txiribiton turutaiolea, dindandong.
5, 4, 3, 2, 1. Ongi etorri, Morozko! Etorri! Opan, oi, labandu egin zait, barkatu. Tira, orain, ni eserriko naiz. Jarri aulkia. Zondo! Iai! Oi! Baina, hipopotamoa, alakoa, jar zaitez kamilan. Kamilara! Tira, esan, 33. Ez dut ezer entzuten altuago. 33! Tira, aztak irten alakoa. Nik emango dizu zuri merezi duzun merienda. Tira, zure merienda. Orangoan bai, orangoan harrapatu zoitut. Orain, 3. falta zait bakarrik. Txantxangorri txiki hori. Eta laizter, nor izango da hemen errege nagusia? Kakusai! Gora Kakusai! Ding-dan-dong, mirri bihurria, etorri lehen bailen kakaipurdi doktorearen gana. Kakaipurdi doktorearen gana. Ding-dan-dong. 5, 4, 3, 2, 1. Mediku patxiku. Ikusi aldituzu nire lagunak hemen inguruan, galdu intzestiteta. Nik ez ditut ezagutu ere egiten zure lagunak. Aizu, ez duzu bat ere itxurra honik, Noski, troski, apenas lagune bakarrik utzi naute, bakarrik. Triste nago! Ez da hori, gaur oso itxuzi ikusten zaitut eta uste dut Mirritxoflen sindromea daukazula. Mirritxoflen sindromea? Ai ama, hasi lasterketa egiten, presto! Tira, lasai. Eserri hemen ondo, eta berreala hasiko gara. Eta ondo portatzen bazara, tartari zuretzat izango da. Oi, ze tarta preziosoa! Hasi eskar, txotxolipurdi! Egurakin, irrekia hoa, eta esan, Ai, porioso, modarikatua! Eza sabetu, nahi gabe izan da. Zure erreflexioak neurtuko ditu. Ai, ja. ¿Habrás visto? Ai, usait txarra hau, esaguna gertatzen zait,
Doktore Petralau, intxortako maltzurra alda. Jopilaz, txirri eta txibitan aurkitu behar ditu korrika batean. Listo. Hau buruko mina, baina ze gertatu da hemen, Mirri? Ez, Babolio, ez, buru barruan ez daukak traktore bat. Doktore Salvatore hori, intxortako gaizto maltzurra da, deabru maltzur hori. Baina ondo neutralizatuta daukak, Mirri? Txiriton, behirazak ondo, guk oraindik ere lezio ederraman bertzio hau eta, Pasa, txirri, bizkor! Txiriton! Baina, nun daude baboliogek? Nun daude baboliogek? Hementxe gaude zikin oso eta zuk behar duzun medizina ekarri dugu gainera. Ze medizina? Gaixotasun guztiak sendatzen dituen formula magiko, ha? Ura eta jabu jak, akusai ura eta jabu jak! Ez da sartu izan du Donostiarrik zeruan, nun baitetzuten meriturikan irabazitzen munduan. Kasuaren zat jangoikuaren justiziadan moduan, kondenaturik arkitzen ziran haiek danak infernuan. Behin bat San Pedro bultzaturikan zeruetara sartu zan, ta beriala presa guztian jende tartian gordezan. San Pedro berriz bila zebilen nun baita zaltze otezan. Alegin Franco eginagatik inundik agerietzan. Donostiako zezen zuzkua, izan zaitez zorionekua. Hiriarena danbolinakin jotzen ziranian hasi, Donostiarra danen artian saltoka zuten ikusi. San Pedro berriz arren ondoren egin baino lehen igesi. Harrapatuta zeruetatik infernura zuten jetxi. Donostiako zezen zuzkua, izan zaitez zorionekua. Erne adiskideo.
gizakiaren ametsik preziatuena izan da beti, zeruak zeharkatu eta urrutiko planetak ezagutzea. Eta orain, gu aukeratu gaituzte, Txirri, Mirri eta Txiribiton, Marte planetan ikerketa garrantzitsu bat egiteko. Ze arraio egiten duzue zuek biok urpekari jantzita? Kaixo, salabarduak eta salabardesak, Moñon ikusten algaitu zuen, espezialista. Ik bai, keuk etxan diguk, burukoak eta oxigeno botellak ikertzeko. Txotxolo pondio. Patetikoak zarete, patetikoak! Mirri eta Txiribiton. Amai, patetikoak gaitzuk, Martitzen ondartza baldin badaude, gu bainatuko gaituk eta hir gehatuko guztiaren beroak akabatzen. Mirri eta Txiribiton, ulertzen hau zuen. Espazioan ikerketak egitea oso gauza serioa da. Kontxo! Oso gauza serioa denez, ik hemen geratu beharko duk, ezingo du joan. Zergatik, ni oso serioa naiz eta adimentsua gainera. Ba begira, barregarri geratu, Baina, zera egin duzue? Ondatu egin direzue nire astronauta jantzia. Lasai, to xorrotxo hau, eta hor dagoen jantzia, probasak, egandu dauka. Bai. Txiribiton, kaltzontzilo barregarri horiekin papagaio ematen di. Kutxu. Txiribiton, galdera txiki bat egin beharria. Gauza laiz Martitzera aldera joateko, mentalitzatuta lago, izarretara hurbiltzeko. Bai, seguru? Nien horren seguru, hau izarretan ibiltzeko jaio ote den, baina proba txiki bat egingo diot. Ator nirekin eta egingo adi eskalera horretara. Pixko. Igotzeko, kontxo? Segi bagolio koldarra, igotzeko esan diat. Esan duzu, Txiribiton, igotzeko esan diat. ¡Calamidade! ¡Hasta aquí yo! ¡Tonto la picó! ¡Sistema! ¡El segundo! Txiribiton, emango diet. Eta Txiribiton, akabatuko zaituztet! Ara, Espiritu Santua. Ze Espiritu Santuta ze 8/4 Mirri, ni Txirri naiz! Eta lortu idazue berehala beste jantzi bat, baina behar bezalakoa, azkar! Lasai, Txirri, ator gugana eta denon artean eragaziko diegu ea jantzia proposa den. Ez da pentsatu ere, ez, Txirri. ez, eta ez! Agintzen diegu, ez diegu barrerik egingo. Ez duzuela, tira, baina ondo portatu, Entzun, ondo portatu, Bai! Sí, emperatriz! Honek ez du batere graziarik, Mirri eta Txiribiton bate graziarik ez! Kontxo, zuei bioketzerate sekula santan espaziora joango, beti arpaiotzen ari zaratelako, beti gauzak gaizki egiten ari zaretelako. Oh! Seri esaten, Igu serioa gaituk, Esaterako, begiratu alduk koetea ondo ote dagoen funtzionatzen ote duen? Bai, noski. Bai? Bai. Seguro? Bai. Ba, Txiribitonek eta biok astertu diagu, eta iruditu zaigu lurperatzeko purpil horiek gaizki daudena, Borobilak izan beharrean, karratu bat saudek.
Ez da posible, hori oso grabea da. Tira, arduradunarekin hitz egitera joango naiz. Inusendea! Dena sinesten dik honek. Siriton, arki lortu diagunai genuena. Horai, martitzera, gobio bakarri joango baituk eta sirrimen geratuko ekorbester batian, Xixi emperatuz jantzita, argi, xarradi, koetean, ni bitartean prestakutzak egin baitiat! Agur benur, gero arte, malaparte, Gabon, Napoleon. Martitzerako bidaia programatua. Aireratzeko pres gaude. 5, 4, 3, 2, 1, ekin! Kaixo, Marte! Hemen daude Mirri eta Txibiton preziosoak! Aixak, Txibiton. Inentza okinon, Hau, baixa mortu baduk, Pedez, aspertu ingo baituk? Txibiton, martiar guztiak ez ditu horritxusiak, Kaixo, Potxolo eta Potolo, ongi etorri Martera! Kaixo, Pamposa, lur planetatik etorri gara, martxa pixka bat ekartzeko Marte aldera. Oi, zuek ere oso itxura martxosoa duzue, Edudari gabe, etxu, eta zer egin daiteke hemen Martitze ondo pasatzeko, Guk ohitura bitxiak ditugu, oso xelebreak. Ohitura xelebreak, adibidez? Adibidez, begira. Hemen zakarrontzirik ez dugunez, zaborrak edozin iskinatan botatzen ditugu. Huela, ederki bitiko gaituk hemen, Txiribiton, zaborrak edozin baztertan botata, gustura asko. Eta beste gauza bat, tartak ere asko gustatzen zaizkigu. Bai, begira, labetik ateratik dutan bi azkenengoak. Jan lau zeitzen duen ere horrek, Potxolo, zure ere bai. Kopelak, baina moñoña horretxen batek egin diguzu, hau. Zergatik egin dizuedan hau, Mirri eta Txiribiton, alproja batzuk, zaretelako nazkagarri batzuk, lotxagabe batzuk, eta orain ikusiko duzu zuek ez zerate astronautak ez zuek, astonautak zarete! Lotxarik ez dugu barre egiteko, hemen humorez beti biltzeko, osasuntxua eta ona delako, alaitasun poza dugu gogoko. Espainak zabaldu, azalak puztu, hotzak erakutsi, arnasa hartu, barreneko poza agertu, algara biziaz denak alaitu. Lotxarik ez dugu barre egiteko, hemen humorez
beti biltzeko, osasuntxua eta ona delako, alaitasun poza dugu gogoko, Espainiak zabaldu, Masailak puztu, hortzak erakutsi, arnaia hartu, barreneko poza agertu, algara biziaz denak alaitu. Zer moduz zaudete? Aizue, ikusi dituzue txirrimirria eta txiribiton? Beraien bila ari naiz eta ez ditut aurkitzen. Balakizue zertarako nahi ditudan. Oparitxo bat emateko. Inoiz ahaztuko ez duten oparia, bai! Gaurtik aurrera, bailazorik gabe geldituko zarete. Eta Euskal Telebistan gure programazioa bakarrik eskainiko dute, bai! Goizean, beti kaka abeslari txapelketa. Eguardian, kaka berri albistegia. Eta gauean, gauean, goen kaka, bai, audientzia gehien duen telesaila. Beira, ikusten duzue txampiñoi magiko hau, Honi esker, mundua erabat aldatzea lortuko dut. Bai! Agur! Neska mutikoak triste gatoz, oso triste. Pela, txirri! Igual beti trabe egiten, horrela ez gaituk inoiz postuko. Bai, arrazoi du, txiribiton, hemen egundoko kiratsa dago, Kiratsa? Nik izango dizuet. Hemen batek izugarrizko puskerra bat du. Puskerra fisiko, kimiko, biologikoa. Ezin izu izango, Pedro Miguel? Bai? Arrazoi du txiribitonek, bai, egia da. Gaur egia esan ez dugu asko bazkaldu. Esango dizuet, Amoña Martxelonek urdai azpiko bat oparitu digu hiruroi, baina lapurtu egin digute. Dena den gauza bat esango dizuet, Baskalduta edo baskaldu gabe, iruditzen zait puskarronekin txiribitonek baduela zer ikusia, Txiribiton, ea beste aldera begira jarri. Txiribiton, beste aldera. Urdai azpikoa, Urdai azpiko gizara joa, Tripontzi lapur motor txikin honek izugarrizko erasamazioke gubidarik gabekoa, Txiribiton, egoskorralena, eta lagunengan batere pentsatu gabe gainera, Ni ere gozetuta negoke, erabat gozetuta. Gozetukak? Bai. Bira, txiribitonek eta biok asmatu diagu metodo berri bat, zera goxiak entzeko. Metodoa? Zen metodo? Itxitzak begiak, kusiko. Begiak itxi... Itxi. Ea ba. Honek psikologiarekin lan egiten dik, Orain irudikatu eure buruan, hortxe, oinen aurrean xoruan, ogitarteko handi bat dagoela. Ogitarteko. Nolako usaila darion. Gerturatu. Nabari dut, bai. Makurtu bizkat, makurtu. Txoixo tortilla otartekoa. Urrenatu. Hartu ogitartekoa. Nazkagarriarenak! Zikituko zaituzet torrapatzen bazaituz
Mirri txiribiton! Beraz, goseak utzi naute eta gainera ipurdiko minez. Kontxo! Barkatu, jauna! Gosetuta zaudela diozu? Bai, mademoiselle, ondo entzun duzu. Goseak amorratzen gainera. Zorioneko azu! Makako sukaldari handia nauzu! Bai! Bai, eta nire azken platera probatzea gustatuko litzaidake? Bai, noski, gustora... Tira, pozoinduta ez baldin badago behintzat, Ez. Txampiñoiak labean eginda! Zoragarriak! Jan, morrosko, dena zuretzako! Ze, dastatu nahi alduzue! Bai! Bai! Mira! Tade, bai! Bai! Pita! Venga, txirritate, segi, eta tari! Bai! Bat gutxiago! Honegin txirritate! Asmatu duzue, bete-betean ezue izugarrizko goxa daukat. Txirrirekin hitz egin behar dut, ea merienda prestatzen duen, bestera txibiton eta biok argaldu ingo gara izugarri, Ikusi aldu zue txirri nun dagoen? Arratxaldeon, nirri ospetsu eta agurgarria. Itxegutzen altzaitu, senyora? Ui, zuk ni ez, baina nik zu bai. Oso pailazok, ospetsu eta presiosoa zara. Arrazoi, bai, itxaserratu itxegutuz bazaitut, baina badakizu, hainbeste minez leixan daba, dendenak bana-banaka ezin dikotola ezagutu, uratzen duzu. Normala. Bai, ni sukaldari xume bat naiz, Martinak akusategi. Eta goxatuta zauden, nire azken platera probatzea gustatuko litzaidake. Badakizu, aditu baten iritzia ezagutzeko. Ederki, begira, ara zer egingo dugun, horren atsegina izan zeren ez, oparitxo honekan prestatuta txirri emateko, eta zuri emango dizut, Niretzat, eskerrik burri, ze atsegina zaren. Horakoa naiz. Ja. Aizu, mesedez, sustoarekin lehen baino itxusiago zaude, impiusible ematen zuen, baina bazaude bai. Ze barregarria. Eta non dago merienda hori? Bai. Sekula janduzun, janaririk bereziena izango da. Begira. Txampiñoi tortilla ederra zuretzat, mirri. Papilla ematen du, Baina, aizue, hainbesteko gozea dudanez. Jan, mirri, jan. Probatu, oso gozetuta bainago. Hau jarriko dugu, eta orain. Toz, pantaleon astatxoa. Bai. Segi hartu
Mikael, segi, eta tari! Bi, bai! Gora kotxondeoa! Arratxaldeon, txiripatalon. Goxatuta ikusten zaitute. Bai, baina lasai. Ea, hau garriko dugu. Bai. Lasai, kankailu. Oraintxe bertan emango dizut, inoiz janduzun meriendariko xokoena. Ea, hemengo hau. Txampinoiak labean egosiak. Zuretzat? Bai. Jan nahi beste, txiribiton, bai. Ni berehala etorriko naiz, oraintxe bertan itzuliko naiz. Ze txiribitan, ez alduzu elefantearen egin behar, Oso ondo. Eta orain egin horro elefanteak bezala. Ederki, irurak seko utzi ditut, bai, azkenean bai, gora intxertako txampinoiak! Bai, eta tori! Baita neukere. Ze txiribiton, arazoren bat izan duk sukaldariarekin, ala? Zer? Zer esan duzue delau, kakuzinia, intxortako tximaluzin zikinaren andregalia? Sentitzen diat, birri, txiribiton, baina aukera hau ezin dugu alperri galdu. Horize, Donostiako sabortegira edango diego, txirri. Eldu hemendik eta hemendik. Eapa! Bat, bi, eta hiru! Bakarrik ditut bipegi, xeato xona laguna, etxaitez joan iezi. Jolestu nahi bat duzu, nirri beti dago presto, zenbat eta gehiago, orduan eta hobeto.
bat dut dantza eta gozoa jatea, niretzat hoberenak saltza eta merengea. Kirola egiten dut, aspertuta nagoenean, surfean ibiltzen naiz gure etxeko baineran. Odei beltzak xeruan, hasten badira tantoka, kaleko putzuetan, ibiltzen naiz nixaltoka. Dorremi kantatzeko, edo soinua jotzeko, urretxin dorrik ez da, inon irriren pareko. Iepa, Josepa! Ongi etorri nire denda berrira. Ikusten duzu, Orain, sakeleko telefonoa saltzen ditut. Segapoto preziosoak! Nire lehenengo bezeroa. Mirritel, bai, esan. Nor da? Barkatu baina ozenkiago itzin beharko dizu, Ez dizut, eser entenitzen. Altuago hitz egiteko esan dizu, jopelas, ez dizu dala eser ulertzen. Estaluntarra, gerra mundiala, ai! Ila nintzen, bolio. Utziko aldiok babukeriak egiteari, sekulako lan haukak horatzean telefona konpontzen, Bizkor. Bezerorik ez dugula horrendik? Lasai! Txirri txotxolapik hori, laizter etorrako duk eta aizen gainatuko diagu. Sakeleko telefono erosi duela txirrik? Ta zergatik ez digu guri erosi? Atorrante horrek? Txiribiton, zerbait asmatu behar diagu. Bizko! Estali hau, sola, Bizkor, Bizkor! Kaixo txiribitoan, arratsaldeon. Ontxo, nordukau Pepitxoren Andre gaiala. Mirripitxin magua nauk. Txan maguaren lehen guzua, baina hori bai, asko zez guapoagoa, Mirripitxin magoa, hortera izten abitza, tortera benetan. Eta noiztik ikasi duki magia egiten, Aspaldik izakien mi magiaren sekretua. Begiratu arretaz, mesedez. Denok! Txiribiton? Pentsasak zenbaki bat, 3 batera, Bizkor. Orain asmatu egingo diat. Arretxila, murtxila, Txiribiton, ik pentsatutako zenbakia, 3 duk. Magnesia kontua duk, itxoin. Arretxila, murtxila, Basatorkidea. Txibiton, ik pentsatutako numeroa duk, hi! Txoin, seguru.
Arretxila, morretxila. Txiriton, ik pentsatutako zenbakia duk. Bat! Japera, sekulako fenomeno nauk, eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko, eta eskerrik asko. Mirri, hori ez da gauza aparta izan, alderantziz, nahiko arrunta izan duk, Berotzen ari ninduan, baina, egon adi, laster bizigu horpegiak eratuko zain nire magia ikusita, bai. Begira, deskuiduan ez duk eskura sakeleko telefonorik izango, ez da? Hala, bai. Bai, atzo, erosinian. Kontxo, nola jakinduk ba? Sandiat izugarrizko magoa naizela, Bai, xertzak poltsa honetan, mesedez. Eta zer? Eta ez diok ezer txarrik egingo, ez da? Mesedez, ma! Kontuz berria duk, eta dei garrantzitsu bat egiteko ekarri diat. Magia egingo diagu. Orain, zuen horrean, poltsa itxi egingo dugu, eta txiribiton, ekin lanari. Baina, baina, txiribiton, baina zer egin diozuen nire? Lasei, hortarako txesagu magia. Eraso bortitza jasan eta gero, ire xakeleko xeapotori, lehen bezain distiratxu baterako duki. Ja, txiribiton? Baina, ze egin diozuen nire telefonoari, baina... Arri-garria, atzo plastilina pusketa batzukin inuen proba eta ondo atera zituen. Biperle hor bat baino zimurra gutzi duzu eta nik dei garrantzitsu bat egin beharra daukat mirri orain nola arraio egingo dut nik dei hori. Txiribiton? I, flautas, hemen zeok, gure denda honetan, nahi duan guztia sekulako aukerak telefonia mugikorraren alorrean. Ire alduk denda hau? Bai horixe, besteak erdi ustel, erosi mirritel. Eta eskaintza zabala aldaukak. Mesedez, kategoriakoa. Mira, nik telefono bat behar dut, dei egin behar dut eta... Deinitarako daukak, telefono hau. Baino ontzitik deitzeko dutxa hartzen ari izen bitartean balio. Beste honek, kaletik, kale nagusitiko beto. Kaletik deitzeko, fenomeno. Hau, modelo berezia, txiribitun, inurrategi prototipoa. Menditxon txorretik Baina, mirri, txiribito! Papela, negoziante kaskarra izgero, Baina, hauek, komuneko paperatua, eta baina berriz ere, arpaio aldiraztu ez due. Ez duke lertzen. Papela ez duke lertzen, ez duke lertzen. Usten horitxe, Hau, moderno duk, hau, internet. Mirri, txiribiton, mesedez! Nik telefono bat behar dut, lehen bailen! Ea, txiribiton, mesedez, txirik telefonoa behar du. Txirri, kontu bat esango diat, Prototipo hau, oso jende gutxik zaukak, Euskal Herriko pertsona importante bakarrik, Joane Xomarribak zaukak bat, Guggenheim Museoko pupitxakurrak ere beste bat, eta gero politiko importante horrek ere, zaukak bat nola da, Juan Jose Iturgaitzek. Mirri, txiribiton, Orain baina... euk, txilindron. Baina hau adreinu bat da! Txiriba, orain ere purrustaka babolio, honek luxaro iraungo di, begira sego gorra den. Mirri eta txiribiton, mesedez, nik telefono bat behar dut, telefono arrunt bat. Ez garestia, ez merkea, ez haundia, ez txiklia, telefono simple bat, deitzeko balio duen horietako bat, simplea! Txirri, baina zergatik ez duk horrela argi eta garbi hitz egin hasieratik? Kontuak oizu duk, gauzak ondo eskatzea, zehatz eta mehatz. Txiribiton,
Ze iruditzen? Telefono normala dirudi? Ah! Eta zenbat balio du? Ba, bida, hartaburuentzako eskaintza berezi esauk. 2 euro. Haze txolloa? Ba, erosi egin beharko dut. Nola funtzionatzen du mesedez? Ba, bida, botoi gorria sakatu inberra esauk. Sakatu? Petardo bat da! Zebildurra! Ia hito nauzue! Petardoa horren kearekin telefono deia egin behar dut, eta azkenean telefono kabina arrut batetik egingo du deia, hori da, telefono kabina arrut batetik! Kompetentzia da joak! Esa dipurterrea izan, Mirri eta txiribiton, zatozte. Nahi alduzue telefono mugikor arrut bat, polit bat, nik emango dizuet bai xeapoto eder bat, arrapatzen zaituzte denean! Gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Kriskitin, kraskitin, arrosa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur guztiak ez dira berdinak, batzu txikiak, besteak handiak, denek dakite ondo zaunka egiten. Kalera nahi badute azkar irten, Ameriketan wof, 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 Italian bau, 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 Txina handian wan, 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 eta Euskal Herrian zau, zau, zau. Txakur guztiak ez dira berdinak. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Kriskitin, kraskitin, arrosa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur guztiak ez dira berdinak, batzu txikiak, besteak handiak, denek dakite ondo zaunka egiten. Kalera nahi badute azkar irten, Ameriketan wof, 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 Italian bau, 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 Txina handian wan, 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 eta Euskal Herrian zau, zau, zau. Txakur guztiak ez dira berdinak. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Kriskitin, kraskitin, arrosa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txau, txau, txau.
Mapa honen arabera, Graziana hori hemen bizi da. Hemen hori bizi da. Gezurra, nahaztu egin naiz hemen zau kobazuloaren arrastorik ere. Begira, dirudinez galdu egin gera, Kontxo. Deskuiduan ez duzu ez zuek jakingo non bizi dena. Berriro ere barregarri geratu gaitu motel. Dena etxegitor arrazoi, sorgin hori itxusia du, baina kobazuloa oraindik ere itxusiagoa. Kontxo, iritsi zarete azkenean. Bai, kostata, baina hemen gaituzu berriro ere Graziana, Andere txit, galant eta ederra. Niri buruz eta nire kobazuloari buruz. Zerbait esaten ari zinetela iruditu zait. Ez, hain zuzen, txiribitonen tripa hundiari buruz ari nintzen izketan. Ez da txiribiton? Tira. Lista, dena argituta. Graziana, Andere txit, ederra, eta zera esperimentuari buruz zer egin alduzu? Bai, oraintxe bertan amaitu dut. Bai, eta? Berehala ezagutuko dituzue zuen klon perfektuak. Txirri, Mirri eta Txiribiton Junior. Kikili salda, olio sopa, txirri urru! Kikili salda, olio sopa, mirri urru! Pom, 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 datorrela orain Txiribiton! Zer, harrigarriak dira ez da? Tira, fisikoki behintzat gure antza badute, bai? Ba, ez dira, gu bezain guapoak inondik ere, asko ez guapoak gara, Ni batez ere, Eta gainera, mozolo hauek ez dute gure artea, gure estiloa, gure kategoria. Ez, izkutatu horratzean eta begiratu harretaz. Horretzik ikusiko duzu. Iki miliki liklek. Kaixo lagunok, arratsaldeon! Zer moduz zaudete? Arratsaldeon, adiskide prezioso eta moñoñoak, zer, ondo pasatzen ari zaete? Aderki! Hau da marka, kuadrilla galanta etorri dugu ikustera. Bai! Zerbait antolatu beharko diagu. Bai! Oitxe! Jolasean egin nahi dut Txiribiton. Ez duk ideia bat, ala? Gorila itxusi honek batzutan pentsatu egiten du. Etorri, eskupoku divertigarria erakutsiko dira.
Tomasa, hau da jolasa, gara Tomasa, hau da jolasa. Motel, zer iruditu zaik nire proposamena, Zer, gatz pixka falta zaiok. Erne, txiribiton, niri beste besio bat okurritu zaidak. Hau da jolasa, gora Tomasa. Basurdean, ni beti ziria sartzen. Atorrona, berriro hasiko gaitu. Hau da jolasa, gora Tomasa. Hau da jolasa, gora Tomasa. Hau da jolasa, gora Tomasa. Utzi bengo txantxak alde batera. Txiriton, berriz egingo diagu. Egia tramparik egingo. Palabrita del niño Jesús. Hau da jolasa, gora Tomasa. Tomasa! Azkila! Horra! Nahikoa, stop. Nahikoa ikasu dugu. Txikito, inbidiak amorratzen. Enbidiak amorratzen? Inondik ez, Tira, Baina fantasma hutsa dira. Baina aitortu behar da, gure antza badutela, eta biurrikeriak egiten badakite. Baina kantatu esate bateroko abestu, inondik ere ezin dute gupa zaino doka abestu, Ziribitonek bezala, ezin eskua. Erratuta zaude. Ez da ezinezkoa. Ez? Ez. Orduan, seguru ez dakitela abesti egokia aukeratzen. Seguru, abesti zatarren aukeratzen dutela. Auskalo. Iki, miliki, liklek. Musika! Maestro! Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Paliazto aldrebesena, mirrik irtena, barreta isekarako badukemena. Zoro txikita biurri, onelakoa da mirri. Txiribitonekin beti, pulian kalkarri. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen badugu berak apurtu, guztuzela nahi badugu berak okertu. Inongo grazirik ez du, guztiak lokartzen ditu. Inork nahi badu aspertu, txirririt deitu. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Eguzkita odeiak daude zeruko, mirrita txiribiton munduko. Hauek ez dagutu orduko, lasaitasunari uko. Herri honetako inor, ez da aspertuko. Zapizuri honekin